Gure gaurko jardunaldia hemen Tolosan egin dugun horrek helburu nagusia zeukan bailarako alde batik, bailarako gure hautagaiak biltzea eta gero baita ere inguruko herrietan dagoen egoerarekin batera bertako Tolosako egoera ezagutzea eta enfoke berezia eman diogu arlo ekonomikoari. Eta pixka gure gaurko helburu nagusia zen egitea diagnostiko bat konpartitua guztion artean, nola ikusten dugun Tolosa eta bere inguru guztia, bailara guztia. Eta ikusten duguna azkenean, apustu oso fuerte egin barra dauzkala Tolosaldeak. Uste dugu, alde batetik oreka mantendu barra gaukala, merkataritza eta hosteleritza eta zerbitzu sare potente hori edukitzearekin batera indartu behar dela baita ere eta orekatu behar dela industria sare potente batekin, eta hor uste daukagula hutsune nabarmenena. Uste dugu, bailaran bertan ezinbestekoa dela apustu hori egitea, Tolosan eta Tolosaldean industria sendo baten aldeko apustua egitea. Eta iruditzen zaigu, orain arte behintzat ezker abertzaleak eduki duen enfokea ez dela horretarako egokia izan. Gipuzkoa osoan bezala, guk uste dugu Tolosan eta Tolosaldean enpresa ertain eta handien gabezi oso importantea dagoela, eta horrek desorekatu egiten duela gure egitura industriala eta ekonomikoa. Guk uste dugu, bailara indartsu batzuk edukitzea Gipuzkoan ona dela Gipuzkoa osoarentzako eta Euskal Herri osoarentzako, eta desoreka ekonomiko horiek ekartzen dutela da arriskua. Azkenean, pixkanaka indar ekonomiko hori galtzea, eta horrekin, pixkanaka azkenean dinamismoa bailaretan galtzea. Eta nik uste dut hori, ezinbesteko dela behar den bezala, estrategia industrial egoki batekin zuzentzea. Hori da orain arte eduki ez duguna, hori da, nik esango nuke ezker abertzaleak azkeneko 4 urtetan eduki duen hutsunik importantena, bai lurralde mailan eta baita ere bailara mailan, eta guk hori osatu barra daukagu eta zuzendu barra daukagu. Eusko Alderdi Jeltzaleak egiten duen apustua da industria sare indartsu bat edukitzea bai bailaran eta baita ere lurralde osoan. Eta horretarako plangintzak maigaineratuko ditugu, horretarako estrategia maigaineratuko ditugu, eta horretarako edukiko duguna da sare industrialarekin da ekonomikoarekin eta baita ere merkataritzarekin harreman jarrai bat, etengabeko bat, orain arte eduki dugun bezala, hemendik aurrera edukiko dugu. Bukatzeko esan, guk ez dugula egiten hori modu isolatuan, apustu ekonomiko hori. Guk uste dugu gure industrian eta merkataritzaren funtzio soziala izugarria dela. Alde batetik lana ekartzen digute, beste batetik ekartzen dizkigute baita ere baliabide ekonomikoak, lanpostu duin batzuk, eta gero baita ere ekartzen digutena da, aberastasun bat behar dan bezala banatu beharrekoak gero gure lurraldean. Alegia, guk garbi daukagu Gipuzkoak gizarte politika sendo batzu dauzkala, eta horiek mantendu beharra dauzkagu, baina horretarako ezinbestekoa dela motor ekonomiko indartsu bat edukitzea. Etorkizuna, benetan, bi oinarri horiek sendo mantenduta eraikiko dugula gure lurraldean, gure bailara honetan, eta baita ere Euskal Herri osoan.